Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza, el secreto está en la masa. Bueno, a ver, nire iritzia ba, subjetiva da noski, baina nire ustez ba, ba, lehenengo 10 minutuan bi gol jaso genitun, ba, hasiera oso kaskarra genon. Eta naiz eta hasiera txarra egin, ba, ba, taldeak ba, bueno, buelta eman zion, ez? Egoerari, gure jokora bueltatu ginen, hori ere ba, ba, goraipatzekoa da, ez? Ze azkenean buruak ba, ba bueno, ahultasun momentutan ba, ba ez da izu nola reakzionatuko duen. Eta momentutan ba buelta eman genion, gola sartu genuen eta jo, ba, ba jokoari dagokion ez, ba, ba nagusi ginen, ez? Aukerak ere sortu genitun, beste partiotan ba, ba aukera gutxiago izan ditugu eta hontan ba, ba aukerak sortu genitun, baina etzan iritsi gola eta ta bueno, nere iritziz ba pixkat injustua, baina bueno, hola izan da. Egoera ba, ba nahi dugun egoera ez da, noski. Egia da ba, ba sentsazioak hobeak direla, baina puntuari dagokionez ba, ba gehiago nahi dugu eta hortan gaude ez lanean. Bi aste ditugu lan egiteko, gure gauzak ba, ba hobetzeko eta azkenengo partioari begira ba, ba gauzak hobetzeko bai. Bueno, bidea ba, ba bueno, lehen egiten ari ginen gauzak ba, ba jarraitu eginez, gure gauza honak ba, ba hobetuz eta txarrak ba aldan moduan ba gutxituz, ez? Bilatzen baduzu beti egongo da zerbait, noski. Baina negatibo jarrita ba bai, lor bilatu dezakezu ba lehengo egunean ba hasiera kaskarra izan genula, azkenean ba hirugarren gola sartu zigutela 10ekin eta bueno, bestalde positibo ikusita ba, ba taldearen jarrera, ez? Bi utzekoekin gero gertuatu ginela, aukerakin genitula eta bueno, azkenean ba, taldea aurrera gajun zala, ba, bueno, azkenengo gola sartu zuten. Bai, hori garbi dago, ez dela guk nahi genuna, oso gutxi da, ba, ba guretzat, noski, ba, puntu bat partiduko, ba, ba, media hori, ba, ez da bat ere ona, baina, bueno, oindik denbora dago, gure ba, ideiara bueltatu behar gara, eta konfiantzakin, ez, oinez da momentu ez duat jartzeko, ez. Bueno, ba, ez da berdina ez jolastea edo ez. Baina, bueno, jakinda ba, ba taldean zaila dela jokatzea oso kompetentzia handia da hola, ez. Ba, ondo reforzatu da ba, uda partean. Eta deialdetik kanpo ba, jende oso ba, esperimentatua gelditzen ari da. Eta urtean zehar ba hola izango da, ez? Oin nahi ditokatzea jokatzea, baina beste batzutan ba, ba kanpoan gelditu naiz. Bueno, hasteko jolasten banago ba, ba gustoa nago, ez? Egia da ba ez dela lekurik erosoena niretzat, baina bueno, zelaian nagoen bitartean eta minutuak hartuz ba gustora nago. Bai, aldutena egiten dut eta bueno, esango nuke gehien bat Imanolen meritu dela nire asistentze baina. Ni momentuan ba sortu zanagatik eta hori ba uste dut, bueno, momentuan pentsatzen nuen ba entrenatzaileak initzen behar nula, ea zerbait ba bueno, molestatu zion edo ez jakiteko eta itzen genuen momentuan. Uste dut ba gauzak kontestutik atea zirala, pixkate ba generalki itzein nun eta ez nion inorrei ba zer esan, ez? Eta gainera ba bueno, bezautzi jazute eta beti garbitze egiten dut eta momentu hortan ba garbitzein nun.